Bereziki kiroldegi batean gaudenez, ba, kiroleko lesioa tratatuko diteu, ba, adibidez sobrekargak, tendinitis, ba, horregatik ba, lesio deportiboak, baina baita ere ba, neurologia arloan edo traumatologia arloan, hau da, ba, adibidez iktusak uzten dituen ondoriak ere tratatuko ditugu, edo ebakuntza baten ondoren sortzen diren ba, kalteak ere. Entxertan dauzka hau B-box. Ba, bakarrik bat edo bi box erabiliko ditugu, baina ez dugu deskartatzen ondo baldin badijoa, ba, beste boxak erabiltzea, beste bi daude hor. Kamilak daude eta bueno, nik adibidez puntzioarekin lan egiten dut, orduan ba, orratzak, masajeak eta kinesioarekin diala bendaje neuromuskularrak, diakoloretako bendaje horiek, eta bueno, batik bat ba, horiekin lan egingo dugu. Aspalditik gure esku hartzeko zerbitzua zen, eta gogo handiz hasten geha pixkate zerbitzua eskaintzen, ez? Guk Usabali bueno, nahi diogu bueno, ba, zerbitzua pixkat orokortasun batean eskaini, ez bakarrik bueno, kiroli jarduera ematea, baizik eta bain ba, bueno, ba, ongizatea ere jorratu nahi dugu, eta espazio hau hemen izan da, ba, zero be fisioterapia zentro bat sortzea baino. Fisioterapia zentroan esaten duguna, ba, deneta, bueno, azkenean jorratu nahi ditugu bai lesioen tratamenduak, baita arlo preventiboa ere, ez ikustea bakarrik fisioa bueno, mina daukagunean, baizik eta bueno, aurretik ere etorri gaitezkela fisiora, fisioterapia zerbitzura. Usabal etengabe garatzen ari dela eta ildo horretatik jarraituta, bueno, ba, ongizatea da orain gure erronka, ez da? Orain fisioterapia zentroa zerbitzua martxan jartzen duen bezala, ba, ez dugu deskartatzen etorkizunen ere zerbitzu hau jorratzea, ba, bueno, errehabilitazio zentro orokor bat sortuz, alde batetik fisioterapia lanak, ba, gero entrenamenduaren bitartez burutzeko intentzioekin, ez. Aspalditik genuen asmoa gure esku hartzea, orain ja fisioterapia zentroa Usabaletik zuzenean ematen dugu eta horren ikuste hurbiltasun puntu bat emango duela eta zerbitzu honi, bueno, arrakastatsua izango delakoan gaude bintzat.